Bigarren edizioa hemen daukou. Zenbait barrikuntzakin. Bai, gehiagorekin, gehiagotan da aurtengo lemia. Googleen ifintzen dau. Bai, esan duzu moruen aurtengo hontan ariketia handitxu ingo da. Gehiagorekin, gehiagotan. Belarri preste eta hobizi roles gain, aurtenguen ariguniak eukiko ditugu. Ai, ez da dila aria eten. Txo, danak ez dau berritxarraken inguruen jiretan, Ez da berritxarraken hitzekin jolasten ez. Gure ariguniak atxebakuak die. Hau da, ari Xabierrien aritzia hartzen dago ardatz. Eta arigune horrek sortzeko entitate baten egon biherko daue derrigor. Inok badaki zer izen leiken entitate bat. Bai, isuna ordaintzeko ondoko banku entitateren batera hurbildu zaitezke. Edo nahi izan ez gero, gure lehiatila pertsonalak. Bai, a ber, banku entitate bat da, baina ez bakarra. Alaitu, uda txapeldun. Uda da entidade bat fijo. Baitxa, oso ondo. Kirol elkartiak, kultur elkartiak, olako danape entidadiak izango liraki. Elkartiak, bankuak, ta panaderixak, ta tabernak? Bai, laburtuz esan gaike jentia batzen dan espazio edo talde formal bat izen behar dela arigune izendatzeko. Hortaz, aurrekuz gain, lantegixak, komertzioak, administrazioa, horreipea ariguneak izen leike. Bale, eta nola jakingo dute guzti hoiek? Entitateak. Hori da, eskerrik asko. Nola jakingo dute entitateek argigunea sortu behar dituztela? Eurekin harremanetan jarritza. Eta eurape jarraitzezela harremanetan geua parte hartzea gure baldin badaue. Ta, bestelako berezitxasun itxigo dutzu Googleek? Bai, aurten 11 biharrien 15 egun die. Toma! Ba aurten 15ekua.